Herritar orok du elkarrekin komunikatzeko eskubidea, elkarren artean adosten duten moduan. Komunikazioaren aroan, interneta, mugikorra eta linea finkoa herritar guztiengana zabaltzeko azpiegitura libreak sortzea da gure erronka, eta horretarako erabakiguneak konkistatu behar ditugu. Izarkomek badu horretarako eredu bat. Parte hartzailea, Izarkomen erabiltzaileak kooperatibako bazkide gara, eta bazkide bakoitzak du bozka bat. Erabakigunea zenbat eta hurbilago izateak orduan eta askeago egiten gaitu. Euskalduna, euskara baita gure territorio libre bakarra. Gertukoa, kalitatezko arretaren bitartez, kontsumo arduratsua egiten lagunduko dizugu. Eta irabazia asmorik gabekoa. Gure etekinak Euskal Herriko sare libreen edapenerako eta herrigintzako proiektuen babeserako bideratzen ditugu. Izarkomen prest gaude etorkizuna libreki erabakitzeko. Eta zu? Batu telekomunikazio burujabetzara. Aukeratu Izarkom.